Argiaren podcastak. Laborantza ekologikoa 20. mendean, Bigarren Gerra Mundialean sortutako termino bat da, hain justu ere laborantza industriala eta kimikoen erabilera areagotzen ari zen garaian, natura errespetatzen duen eredua babestu asmoz sortua. Ekoizpen eredu ekologikoaren bidez bermatu nahi da lurren emankortasuna, bioaniztasuna, animalien ongizatea eta elikadura osasuntsua. Hori guztia jakina bai kimikoen eta baita antibiotikoen erabilera sistematikoari uko eginda. Zenbait muga biofisiko gainditu ditugun honetan gainera, ez da kapritxo kontua ala jardutea, eta Europak berak ere baditu zenbait politikan norabide honetan hartuak. Esaterako, itun berlearena. Itun berleak dio 2030erako nekazaldurren 25% ekologikoan jardun beharko dela. Eta baldakizu EAen 100 zenbatean gabiltzan? Bada, 9%. Espainiak berak baino 100 kaskarragoarekin. Ekologikoaren prezioaz eta denon eskura egoteaz ere hitz egingo dugu, eta baita ekologikoa ekoizpen eredu batez harago ulertzeaz ere. Eta horretarako Judith Gartzia gonbidatu dugu, Enekeko kidea. Hauxe izango da, gaurko Egonarria saioa. Egonarria, lurrari entzuten dion saioa. Judith Gartzia eskerrik asko eta gurera etortzeko deiari baiezkoa emateagatik eta ongi etorri. Eskerrik asko zuei. Dira, nekazaritza eta elikadura ekologikoaren gainean arituko gara, baina lehen da bizi kontestu pixka bat jartze aldera edo, zeri deitzen zaio laborantza ekologikoa. Izan daiteke, askotan entzuten den kontu bat da, baina gero zenbateraino nahasten dute den betiko laborantzarekin, edo zenbateraino kontra jartzen den betiko baserriaren ereduarekin, eta ekologikoa bera, hain berria den, zaharragoa den, nondi datorren, pixkat kontestua jartze aldera zer da laborantza ekologikoa. Laborantza ekologikoa nazioartean 20. mendearen erdialdean nola sortu zen, eta sortu zen Bigarren Mundu Gerra eta gero, hain zuzen ere, ordune nekazaritzan hasi zalako beste eredu industrial baten bultzada orokorra, produktibitatea areagotzeko eta oinarrituta kimikoen erabileran, ez? Bai ongarri kimikoak, bai erragadiatzea, bai fitosanitarioak, pestizidak, herbizidak eta bar. Eta hazi produktiboak, hibridoak eta hori dena, eta horren aurrean, nola baite ordura arte naturarekin bat zetozen praktiken babesa, praktika horiek babesteko asmoz, sortu zen nekazaritza ekologikoa. Orduan, berez nekazaritza ekologikoaren helburua da, lurra zainduz, elikagai osasuntsuak ekoiztea, ez? Eta orduan, oinarrian dago lurraren zaintza, bere emankortasuna areagotzea, bioanistasunaren zaintza ere bai, eta areagotzea, baliabide naturalak ere egoki kudeatzea, naturaren zikloak ere jarraitzea, eta horretarako erabiltzen dira praktika egoki batzuk, ez? Nolabait, garai tradizionalki tokian tokiko erabili izan diren nekazaritza herriko joietan erabili izan diren praktikak. Horiek denak bildu, eta horrekin nolabait bilduma bat eginda, esateko zer egin daiteken eta zer ezin daiteken egin, adibidez produktu kimikoren erabilera eta ongarri kimikoren erabilera ez da onartzen, eta hori da nekazaritza ekologikoa. Beraz da, nekazaritza tradizionala, baino gaur egunaino ekarrita, ez? Bai, agian garai batean 20. mende inguru horretan, behar bat sortzen delako espezifikatzeko edo bereizteko momentu horretan gaur egun arte konbentzional bihurtu den horretatik, ez? Eta kimikoen erabilera horretatik bereizi behar den hori zehazteko. Bai. Badituzu zenbait
lan lerro zehaztuta, eneken, eta horietako bat, jakin dugunez, bada, Aralarreko larreak, edo Aralar mankomunitatea osatzen duten 4 herrik, Amezketak, Kataunek, Zaldibiak eta Urluñak, haien mendilurrak ekologikora, nekazaldeko ekologikorako ekoizpen gisa ziurtatu dituztela. Zer da prozesu hori, zer esan nahi du? Bueno, berez ez da mankomunitateko lurrak ez dira 4 udalerri hauen herri lurrak, ez? Eta udalerri hauek, 3 horietatik 3 mankomunitatearen barrun daude, baina udalerri hauek erabaki dute beraien herri lurrak nekazaritza ekologikoen erroldan alta ematea eta ekitea ekologikoan zertifikatzeko prozesuari, ez? Eta honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du, hemendik aurrera, herrilur hoien gestioa, izan beharko da nekazaritza ekologikoak markatzen duen araberakoa, ez? Hau da, ezingo dira produktu kimikorik erabili, ez fitosanitariorik eta ez ongarri kimikorik, lurraren emankortasuna zainduko dela, ez? Bioaniztasuna ere bai, rekurso naturalak ere bai, eta horrek albideratuko du edozein baserritarrak erabili ahal izatea lurroiek nekazaritza ekologikon daudenak barne. Orain arte, nekazaritza ekologikon ari diren baserritarrek lurroiek adibidez ezin zituzten erabili, ez? Orain zabaldu egiten da, inklusiboagoa bihurtzen da gestio hori, ez? Beraz, lur bat konbentzionalki balin badago, ez balin badago ekologikoan katalogatua, nekazaritzak konbentzionala bakarrik egin daiteke bertan eta ekologikoa ez, baina kontrara ez da berdin, alegia. Ekologikoan ziurtatuta balin badago, ekologikoaz gain konbentzionala ere egin daiteke bertan? Bai. Berez, ekologikoan gestionatzeak onurak dauzka denontzako, ez? Bai ingurumenarentzako, eta askotan olako eremuk izaten dira eremu babestuak, eta noski baserritarrentzako bermatuta geratzen zaielako lurroiek, beraiek erabiliko dituzten lurroiek, ekologiko batean eta egoki batean kudeatuko direla. Nekazariarentzako badakar lan extra bat edo egin beharrekoa lur horretan edo... Ez, berez lurroietan normalen legez badaude arau batzu bete behar direnak, edozein baserritarrak, ez, erabili ahal izateko, praktika onak horrela eskatzen direlako, eta hortikareago ez. Zergatik eman dezake kasu honetan da, bai Zaldibiak, Kataunek, Amezketak, Urluñak, eman duten pauso hori, zergatik eman dezake udal batek edo zer bultzata ematen du pauso hau? Bueno, berez diskursoan administrazio ezberdinen aldetik esaten ari da, eta batez ere Europatik datorkigun mezua da, nekazaritza ekologikoa bultzatu egin behar dela, ez? Ez dakit, muga planetarioak gainditzen ari garen hontan eta osasunari dagokionez, ikusten dugu gero eta arazo gehiago dauzkagula gure osasunean datozkidanak besteak beste elikaduratik, ez? Eta antibiotikoen erabilera sistematikoa, edo produktu kimikoen erabilera sistematikoa, eta barrez, eta orduan ze importantea den urratsak egitea nekazaritza ekologikoruntz, ez? Hau da adibidez, ekimen bat, udalerri hauek egin dutena, nekazaritza ekologikoari prestigio ematen diona, erreferentzialtasuna ematen diona, eta nik uste dut beraien impulsoa hortik etorri dela, ez? Demostratzeko, administrazioa dela lehenengoa, nekazaritzaren aldeko apustua egiten duna. Izan daitezke aurrekari gisa beste udalerri batzuk animatzeko modukoak egingarria da, edo Aralar inguruan daukate arrestasun bereziren bat? Ez, edozein udalerrik egin beharko luke, plangintza bat eta diagnostiko bat bere herri lurrein inguruan, eta noski gero behin eskatzen dunen zertifikazio prozesuari alta ematea, gestioa izan beharko litzateke koherente horrekin. Inor animatuta balin badabil, uste dut 2025ean iaz ateratzen dutela gida bat, ez? Konbertsio hau emateko laguntza gisa edo balio dezakena. Bai.
Aipatu dituzu antibiotikoen erabilera sistematikoa, eta hori asko lotzen da osasunarekin, eta produktu ekologikoak, bai osasun personal aldetik, baina baita ere lurraren zaintzari begira ere asko aipatu izan dira, beraz, jakin nahi nuke edo galtu nahi zuke, ea lurraren kalitatean ze eragin daukan gisa honetako nekazaritza bat egiteak, eta ea zientziak zer dion lurraren osasunaren eta emankortasunaren arloan behintzat baldin badauka. Bai, berez lurra zaintzea oso importantea da, ez? Elikagai osasuntxuk jaso alizateko, ez? Eta hortan oso importantea da materia organikoaren edukia, ez? Nekazaritza ekologikoan ongarri organikoarekin egin behar da. Ez da onartzen ongarri kimikorik. Eta ongarri organikoak, materia organiko horrek egiten duna da, zoruari ematen dio aldaketa termiko gutxigo izaten da, ura jasotzen duen ura askoze hobeto xurgatzen du eta mantentzen du, aktibidade mikrobianoa askoze altuagoa da, lur horren estruktura ere egokiagoa da, eta beraz zoru hori, geruza hori askoz emankorragoa da, ez? Eta baitaren nitrogenoa fijatzeko, bertan zorun fijatzeko aukera, eta kapazitatea altuagoa da. Beraz, deskarbonizazioan ere laguntzen du lurre emankor batek, ez? Eta gero horretaz aparte, edozein landarek bere balio nutritibo altu batekin bere produktu emateko, behar du lur emankor bat, ez? Lur sano bat eta egoki bat, eta hori nekazaritza ekologikoak hortarako bideratzen du, ez? Ez, batetik ekologia hori dena mantentzeko, eta bestetik hartzairen bati entzuten genien aurreko batean, nola esaten zuen, berak arliak ekoizten zituela, baina arliai baino gehiago lurrari begiratu behar ziola, arliatik zetorkiona ondorio bat zelako, ez? Esaten zuen, belazio hon bat eta osasuntxu bat eta materia organiko askokoa, eta erresilientzia handiekoa balin bat zuen, horrek gerora arazo gehiago kentzen omen dizkio. Bai, dudik gabe. Horra azkenen, denak kate bada eta kate begi bakoitza zaindu behar da, ez? Eta egia esan nekazaritza ekologikoan, igual ekarpen moderno bate izan daiteke animalin ongizatearen zaintza, ez? Igual garai batean, animalien fisiologia kontuan hartzen zen, eta elikadura naturala zen, besterik ez zegolako, baino gaur egun arreta berezia jartzen zaio horri, ez? Eta nekazaritza ekologikoan animalien ongizatea eta bere manejoa lotuta bere fisiologia propioarekin erabat zaintzen da, eta araututa dago ere bai, ez? Norabide horretan. Araututa dagoena ekologikoa da, eta Europatik ere badatozen bait bide, itun berlea delako bat, eta ezaguna egingo zaio askori. Horrek dio, 2030erako lurren 125% ekologikoan landu beharko dela, eta, zuen web horrian begira eta auta beste, EAE mailan egun lurren 9% lantzen da ekologikoan. Beraz, datozen urteetan pauso handi xamarra eman beharra dago. Helburua lortzeko modua ikusten duzu? Helburu hori oso komplikatua daukagu, hemen daukagun abia puntuarekin, ez? Berez komentatzen ari garena, ez? Gaur egun munduan dauzkagun ingurumeneko eta garapeni buruzko erronka hoiekin, Europatan argi eta garbi nekazaritzari dagokiona, erabaki dena da nekazaritza ekologikoaren sustapena beharrezkoa dela, ez? Eta egia esan, autonomia erkidegoan gaude Europako azkeneko puestotan, ez? Estatu espainoletik baino atzerago, eta, badaude estatu batzuk 125 hori gainditu dutenak, baino autonomia erkidegoan oso atzean gaude, ez? Alde horretatik. Zer dago, zailtasun teknikoren bat, edo administratiboa gehiago da, edo ez delako pauso eman? Ez, zailtasunik berez ez dago, gehiago da nik uste dut, apostu garbia behar dela, ez? Horretarako, eta leheno esaten ari ginena, prestigiatzea,
referentzialtasuna sortzea, politika egokiak aurrera eramatea nekazaritza ekologikoa sustatzeko, bueno, hori dena, ez, pues orain arte ez da behar bezala garatu, eta, bueno, pues realitate hori daukaguna, ez. Orduan, bueno, pues hortik aurrera, bai, urruti gaude, baino, bueno, horrek ez du esan nahi iritsi esarren, ezin denik egin behar hemendik aurrera alden guztia, ez, horrea iristeko. Eta bueno, denon lana da, nolabait, bai produktoren aldetik, bai administrazioaren aldetik eta bai kontsumitzailearen aldetik, baino badago zer landu. Gero, helburuak jartzen direnean eta hain zehatz, zenbaki eta guzti jarretakoan sortzen da arrisku bat edo kezka bat, diozuna izan daiteke norabide bat, alegia 25% iritsi ez, baina norabide hori hartzea bada nahikoa izan daiteke eta aurrera begira lantzen seiko bada, baina beste alderdi bat izan daiteke 25% hori ziurtatzeko egin behar dena egitea, eta horrek ez ote duen neurriak malgutzea, edo ate bat zabaltzea ekologikoan zilegua jartzeagatik eta ziurtatzeagatik, baina berez arlo politikotik edo ideologikotik hain ekologikoa izan gabe, ikusten diozu horren arriskurik, edo... Bai, berez... Bueno, guk ikusten deguna da etorkizuneko nekazaritza, etorkizuna izan behar baldin badegu, ekologiko izan behar dela. Azken finean, da nekazaritza bakarra bermatzen duena egiten diren praktika guztiak badatozela ingurumenaren zaintzarekin, animalien ongizatearekin, eta produktu elikagai osasungarriekin, ez? Orduan, horrek zer eskatzen du? Aurrera eramaten diren politika guztiak perspektiba hortatik izatea, ez? Zehar lerroa izatea nekazaritza ekologikoa. Eta sektore guztietan egotea begirada bat sektore horiek ekologikoruntz zeramateko. Ez da... planteamendu askotan izaten da, zer egin behar dugu, esne sektorea bideragarriagoa izateko, edo haragi sektorea bideragarriagoa izateko, edo hemen beharko, hori por supuesto beharrezkoa da, baino beharrezkoa da bideragarria izatea ekologikoa izaten. Bestela ekonomikoki bideragarria izatea ez bada iraunkorra, ez du ezertarako balio. Eta gaur egun ikuste dut aldaketa hori beharrezkoa dela. Osea, politika guztiak horri begira jarri behar dira. Baitare erreleboa ere, bai. Datozen gazte guztik, izan beharko luketen nahiko informazioa ikusteko etorkizuneko nekazaritza ekologiko izan behar baldin bada, zenolako informazioa behar dute, zenolako praktika behar diren, zenolako pausok eman behar diren, eta hori dena falta da, ez? Eta esaten ari zinena, igual, 25ko zenbaki horrekin, ez? Bai, arrisku hori badago, hortan zentratzea, ez? Hainbat hektarea ekologikon alta eman, eta kitxo, ez? Eta benetan behar deguna da, ehun produktibo hori, ez? Baserritar kopuru hori areagotzea ekologikoan. Eta horrek ekarriko du, azalera ere areagotzea, ez? Baino, ehun hori da pixka bat indartu behar duguna. Gero interesgarria egiten zitzaidan, aipatzen duzunean nola jasangarria izan behar horretan, dozein sektoretan ere, eta ez zehazki lurrari lotutakoan bakarrik, ekonomikoan ere izan daiteke, ez balin bada denboran jasangarria, orduan mehatzaritza bat egiten ari zara, eta momentuan izan daiteke bideragarria, baina beste nun baitetik kentzen ari zarelako, eta etorkizunean izango ez duzulako, ez? Bueno, hori dena esan da, eta badirudi, eta etorkizuna izango balin badugu, ekologikoa izango omen da, baina hori zuk diozu, alegia kanpoan entzuten den asko bada, zailtasuna dela ekologikora pasatzeko, edo naiz eta praktika konbentzionalak zehazki jarraitu ez, eta alik eta nekazaritza iraunkorrena egin, ez direla ekologikora pasatzen, edo zigilu ekologikoaren barruan mugitzen, ze arrazoi egon daitezke, ez pauso hori ez egiteko, edo kontrapixka bat egiteko eskatuko dizut. Bueno, egia esan sektore gehienetan gaur egun hegemoniko bihurtu dena edo ezarri dena ekoizpen industriala da, eta ekoizpen industrial hori gainera ez nola nahikoa. Oinarritzen da askotan kanpoko lehengaietan,
abeltzantza adibidez, ez dakit, kanpotik ekarritako, oso urrutitik ekarritako lehengai transgenikotan, edo industrialetan, beste sektore batzutan kimikoetan, osea, kimikoen erabileretan eta barrez. Eta orduan ekoizpen industrial hori oso urruti dago nekazaritza ekologikotik. Oso urruti. Eta askotan ez gea kontziente, ez? Lehen esan deguna, ez? Antibiotikoen erabilera sistematiko eta bar. Eta orduan horren alternatiba da ekoizpen ekologikoa. Orduan hemen bermatuta eta dago sektore guztitan ekoizpen ekologikoa egin aldegula, ez? Asko gara ekologikoan alta emanda gaudenak eta sektore guztitan gaude. Orduan, baten batek igual arazoren bat izan aldu, leikena da, baino araudi ekologikoak eskatzen dizuna minimotako araudi bada, eta hori errespetatu behar dezu. Eta zer da hori? Produktu kimikorik ezin derela erabili, noski erabiltzen badezu ezin dezu ekologikoan alta eman. Animalin fisiologia errespetatu behar dela eta larrera atera behar dira, larrea eskaini behar zaie animaliei, alden guztitan, hori egiten ez bada ezin dezu zertifikatua izan ekologikoan. Bai, bere muga badauzka, baino dira mugak lotuta ingurumenaren zaintzarekin, eta praktika onuragarriekin. Orduan, bere burua bertan ikusten ez dunak zerbaitengatik izango da. Proaktiboki jarriko gara pixka bat. Badago sektorerik horrela ikusten diozuna ekologikora pasatzeko potentziala izan dezakeena, edo batzuk aldaketa gehiago egin beharko dituztenak besteak baino, eta esten duzuna bitu sektore hau agian ekologikora bihurtzeko, badauzka zenbait aldeko haize ere. Berez bertako bariedadekin eta bertako arrazekin lan egiten dituzten sektorek oso egokiak dira ekologikoan hasteko. Azken finean, arraza horiek eta bariedade horiek egokituta daude gure lurren ezaugarrietan hazteko, ez? Eta ekologiko eredua oso egokia da, eta hor egon leike hartzantza bera, ez? Izan ere, Idiazabalgo denominazioarekin batera gida bat aterazun enekek, edo aterazun Idiazabal denominazioak eneken laguntzarekin, ikusteko nun egon leizken zailtasunak, ez? Hartzaiak ekologikora pasatzeko. Hor denetarik dago, ez? Egongo da jende bat ekoizpen ekologikotik oso urruti dagona, eta urruti dago, eta orduan zailago dauka gerturatzea, eta beste jende bat, bere manejogatik gertu mantendu dana ekologikotik, eta oso errez pasako litzateke ekologikora, edo sagardo gintzan ere bai, ez? Euskal Sagardo denominaziotik ere, etorri da lankidetza bat, ikusten dalako, jatorrizko izendapenentzako, ekologikoaren bermea oso importantea dela, ze horregia bermatzen du bertakotasun hori, ez? Arraz aldetik, geografia aldetik eta badagoela eredu produktibo bat koherentzian doana hori denarekin. Aipatu dituzu, indarrak batzeak eta auta beste, eta badago proiektu bat izan duzue martxan, EH kolektiboarekin batera, laborantza ekologikoa eta agroekologikoa lantzeko asmoz. Horiek ere badira bi kontzeptu agian nasgarriak zaizkigunak batzuetan, ekologikoa eta agroekologikoa. Bi gauza desberdin dira, zertan dira berdinak, zertan desberdinak? Osagarriak izan daitezke, ez? Baina diferenteak dira, ez? Nekazaritza ekologikoarekin eta bere zigiluarekin, Eurosto horrekin, begirada jartzen zaio produzioari, ez? Ekoizpenari. Eta hori araututa dago, eta horren atzean esan deguna daude helburu konkretu batzuk, ez? Eta dira, naturarekin bat egitea, ingurumena zaintzea, animalin ongizatea bermatzea, elikagai osasungarriak sortzea, eta bar, ez? Baino, zigilu horrek ez digu ezer esaten, nola ontziratu behar diren produktu horiek, ze dimensio izan behar duen produktu hori produzitzen duen baserria edo ustiategiak, edo ze salmenta eredu lehenestu behar dugun, ez?
Edo bertan lanen ari diren pertsona horiek zen lan baldintzatan egon behar duten, ez? Horretaz ez du ezer esaten zigiluak. Zigiluak bakarrik hitz egiten digu produziotaz. Eta agroekologiak gauza guzti horietaz hitz egin nahi digu, ez? Agroekologiaren ikuspegia da, hain zuzen ere hori, ez? Zenolako eredua behar dugu, elikagai osasungarriak ekoizteko, denon eskubideak bermatuz, eta berdina eta eskaintza zabala, ez? Unibertsala egitea denontzat, ez? Eta horregatik kontuan hartzen da produzioa ekologikoa izatea, dimensioa, ez? Etxaldearen dimensioa nolakoa den, ze, agroekologiatik konsideratzen da ikuspegi soziala gakoa dela, ez? Nahi badegu koherentzian izan produzioarekin, baita ere salmenta eredua, bertati bertarakoa, produzitzea gure bizilagunentzako, gure herriarentzako, eta ez esportaziorako. Eta ikuspegi eraldatzea, ekonomia eraldatzailea ere integratzea, ez? Hori izango litzateke agroekologia. Beraz, agroekologiaren kontzeptua zabalagoa da ekoizpen ekologikoa bera baino. Eta zer moduz doa, lankidetza hori, ekologikoaren eta agroekologikoaren artean, pentsatzen dut nahiko lan zuenek ere, aipatu ditugunak, ez? Ekoizpen ekologikoari berari garrantzia ematen ere, badelako kontrakorrenteetan eta aritzea, eta orain gainera sartzea, ez produkzioa bakarrik, baizik eta inguru osoa ere izan da justizia sozial batetik abiatutakoa. Berez, guk ulertzen dugu erabat koherentea dela, ez? Hemengo sektore ekologikoak eta, hemengo Kontseilu Ekologikoak sustatu nahi izatea sektorean agroekologia erabat koherentzian dago. Gainera, esan dugu, araudio europeo, arauditegi horretan ez da arautzen salmenta eredua edo ekonomia zirkularra eta holako kontzeptuk ez dira arautzen, baino bai gomendatzen da koherentzian juteko horrelako bidek hartu behar direla, ez? Eta enekentzako hori bultzatzeko modurik eraginkorrena da EH kolektiborekin elkarlanean, ez? Eta gainera enekerentzako agroekologiaren mugimendua bat etortzea zigilu ekologikoarekin erabat garrantzitsua da. Beraz, aurrera begira pixkat izan beharko genuken hortzi muga edo zerla, ekoizpen ekologikoa gaur egungo konbentzionalaren alternatiboa izatea baino, ekoizpen eredu nagusia izatea edo jarraitu beharreko bide modu bat izatea? Bai, berez benetan nahi baldin baditugu ez dakit, aldaketak egin eraginkortasuna bilatuz eta ez partxe txiki batzuk norabide aldatuko ez dutena, baizik eta benetan eraginkortasuna bilatu nahi baldin badegu garapen eredu aldaketa horretan, nekazaritza ekologikoa zentralidadean dago. Argiago ezin da esan, Judit. Eskerrik asko, gurean izategatik hemen txotziko dugu ongiru ditzen bazaizu, edo baldin baduzu beste zer gehitzekorik, oraintxe badukazu aukera. Eta gainentzean, eskerrik asko hau dena hain argi azaltzeagatik, eta bai, ikusi ditugu, bidetxo batzuk egin daitezkela behintzat. Eskerrik asko, zuei. Eta entzule zueire eskerrik asko, gurean izateagatik, badakizue gaurko saioa ere, gainerako guztiak bezala, bizibaratzea.eus eta argia.eus atarietan izango duzula ikusgai, eta gaurkoa onaino, horrengo baten ere, hementxe elkartuko gara. Ongi izan.